Gernikako estatutuak 52 urte bete ditu gaur. Lau hamarkada baino gehiago igaro dira Euskal Herritarrek testua erreferendumean babestu zutenetik. Urteek aurrera egin ala, arrakala bat ireki da paperean jasotako autogobernu mailaren eta autonomia erkidegoak benetan transferitu eta kudeatzen dituen gaien artean. Izan ere, 27 eskumen daude oraindik transferitzeke, bizitzako gutxieneko diru sarrera barne. Aurten aurrekontu negoziazio betean iritsi da efemeridea, baita estatus berriaren inguruko eztabaida betean ere PP eta Euskal Herria Bildu izan dira ekitaldiak antolatu dituzten alderdi bakarrak. Maialen Iriarte, Euskal Herria Bilduko legebiltzarreko bozeramailea. 52 urte horiek ezbetetze baten historia bezala laburbildu genitzake. 52 urte geroago, 30 bat transferentzia oraindik ere betegabe daudelako eta horien artean agian azpimarratuko nuke segurtasun sozialaren kudeaketarena. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Urriak 25 ditu gaur, astelena da, eta lehenik eta behin asteburura begira jarri behar gara, izan ere, besteak beste, Maria Zerbini epaile argentinarrak, Rodolfo Martín Villa ministroi frankista auzipetu izana ospatu baitu San Fermin 78 gogoan elkarteak. Plataformak elkarretaratzea antolatu zuen larun batean, 78ko San Ferminetan, poliziak tiroz eraildako Germán Rodríguez Hillarriaren aurrean, Iruñean bertan eta hain zuzen ere, 78 San Fermineko elkarteko kidea den Sabino Kuadra dugu pantailaren beste aldean. Eguerdion, ongi etorria? Eguerdion, bai. Esan dugu, ospatu egin zenutela larun batean, Martin Villa auzipetu izana, Germán Rodríguez ere izan zenutela gogoan larun batean. Izan ere, auzi honek zer suposatu du zuentzako? Hombre, guretzat aurrekaririk gabeko egite judiziala izan zen, zu pentsa, badaramatzagu-laia 7 urte, bueltaka kereila honekin, bi aldiz joan gara Buenos Airesera, gure kereila orkestera, eta ozeano bat, eta 10.000 kilometro egin behar izan ditugu, hau lortzeko. Hemen Estatu Espainolean auzipegietako ate guztiak beti itxiak aurkitu ditugu. Eta orduan alaitasun handia izan genuen berria jakin genuenean. Bai, izan ere aipatu duzu, hamarkada bat irauten duen ibilbidea du auzibide honek, eta hala ere Argentinatik etorri behar izan da auzia, zer islatzen du horrek zuen ustez? Bueno, komentatu dudana, ez da. Pentsa ezazu hemen, Estatu Espainolean gutxi gora bera, 30 kereila aurkeztuak izan dira, epaitegietan, nazio guztietan, Galizian, Katalunian, Madrilen, Andaluzian, hemen Euskal Herrian asko, eta kasu guztietan, justiziaren ateak itxita ikusi dugu. Eta epaile guziek salbuespenik gabe, epaile guziek esan dutena izan da, egin dutena da, autos de sobreseimiento y archivo. Kasu guzietan, salbuespenik gabe, justiziarik gabe. Ez dugu inolako biderik aurkitu gure eskaerak aurrera ateratzeko. Atarietatik ez dira pasatu. Hori ere, ez dugu lortu hemen Estatu Espainolean, eta horregatik lehen esan dudana, ozeano bat zeharkatu eta 10.000 kilometro egin behar izan ditugula, justizia bila. Izan ere, besteak beste, Espainiar estatuan indarrean dagoen amnistia lege horrek eta beste batzuek oztopatzen dute horrelako auzibideek aurrera egitea eta noski biktimen justizia egia eta reparazio bilaketa hori oztopatzen dute. Ez dakit, nola ikusten duzu egoera, aurrerantzean ere Argentinara beste estatu batuetara jo beharko da horrelako auziak aurrera eramateko, ez dago zer egiterik Espainiako justiziarekin?
Bueno, gu fronte guztietara jotzen ari gara eta joko dugu. Alde batetik Argentinakoarekin, kereila horrekin segitu, epaile argentinarrak, Servini epaileak, epaiaia irekitzeko eta ikusi arte Martin Villa justiziako aulkitxoan eserita ikusi arte, segituko dugu bide hortatik. Baina baditugu beste bide batzuk ere irekiak hemen Iruñean bertan badugu aurkeztuta kereila bat, oraindik erabakirik gabe dagona, eta bide hortatik segituko dugu. Denok dakigunez, kongresuan ere, oroimen historikoaren legea tramitatzen ari da momentu hontan, eta espero dugu proiektu horrek onartzen ez duen atea, justiziarena hain zuzen, irekitzea. Eta, jakina, betikoa, segituko dugu hemen gure herrian, gure Nafarroan, Euskal Herrian, eta estatu mailan ere gauzak mugitzen. Gizartea astintzen, errebindikazio hauek lortu arte. Mezu horrekin geldituko gara, Sabino Kuadra, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta bestelako gaiei helduta, larun batean ere izan baitzen manifestazioa, Ibilian etzerako bidean Lelopean, 25.000 lagun batu ziren Donostiako sarek deitutako protestara, Donostian barkatu. Euskal Herriko zein Kataluniako alderdi, sindikatu eta eragile andanaren babesarekin egin zuen bidea Euskal Presoen eskubideen aldeko protestak. Eskari nagusia Euskal Presoei aplikatzen zaizkien salbuespenezko espetxe politikak bertan bera geldi daitezela. Bego Atxa, Estareko bozeramailea. Bere jarduera armatua bertan bera utzi zuenetik, eta egia da elkarbizitzarako pausuak eman baldin badira ere espetxe politikari dagokionean aurrera pausu horiek murritzak izan direla, eta gaur manifestazio hau horren adibide dugu. Espetxe politikari dagokionean egia da urte honetan aurrera pausu batzuk eman direla, baina jende hau gaur bertan bildu baldin bada bidea egiteko dagoelako da, ez? Ez dugu ulertzen zergatik gaur egun familieko ehundaka kilometro egin behar dituzten beraien senideak bizitatzeko, ez dugu ulertzen zergaitik preso hau etzaien graduen progresio aplikatzen, eta ez dugu ulertzen ere zergaitik askotan dagozkien baimenak blokeatzen zaizkien, ez? Beraz, gaur hemen bildu baldin bada, jendea hemen bildu baldin bada, egoera hori salatzeko da. Hain zuzen, Euskal Presoen sakabanaketak jadanik zentzurik ez duela aitortu du Fernando Grande Marlaska, Espainiako barne ministroak, El País egunkarian egin dioten elkarrizketa batean, besteak beste baita ere adierazi du terrorismoaren biktimei egindako mina arindu nahi baldin badu ezker abertzaleak ongi etorriak desagerrarazi behar dituela. Eta bestelako gaiei ere, helduko diegu jarraian, ekonomia gaiei hain zuzen ere, eta Bilbora goaz horretarako, han bertan baitago Aiara de Urreta lankidea, astelenero legez, Aiara, pentsiodunak Bilbora kalera atera dira, zein da, azken berria? Astelenero legez, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduak protesta egin du Bilboko udaletxearen atarian. Horrez gain, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak elkarretaratzea deitu du Nafarroako parlamentuan. Pentsiodunen aldarrikapenen aldeko konpromiso irmoak eskatzeko politikariei. Hala pentsiodunek pentsio sistema publikoa eta duina aldarrikatzen dute, eta gaurkoaz gain, ostegunean, Gasteizko parlamentura eramango dituzte haien eskakizunak. Bestalde, azaroaren 13an protesta manifestazioa egingo dute pentsiodunek azaroaren 15ean Espainiako Kongresuan bozkatuko den pentsioen erreforman eragiteko. Hala, Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak azaldu du eragile, sindikatu eta mugimenduan hitzek deialdiarekin bat egiten dutela. Eta horrez gain, gehitu behar dut, adostuta daukagula, estatu mailan, azaroaren 13an elkarrekin edo erakoinziduan garatzeko mobilizazio orokor bat estatuzuan Euskal Herri barne.
Bestalde, ELA sindikatuarekin lotutako bi albiste, bata asteburuan zehar manifestazioak antolatu dituztela, Euskal Alderdiei eskatzeko ez adosteko lan ezta pentsio erreforma Madrilgo Kongresuan, eta bestalde, 5 eguneko greba hasi dutela gaurtik hasita Bizkaiko autoeskolak. Milaka lagun kalera atera dira bart, ELA sindikatuak deituta. Manifestazioaren helburua zen EAJ-ari, EH Bilduri eta Elkarrekin Podemosi presioa egitea Espainiako Kongresuan lan eta pentsioen erreformak onar ez ditzaten. Izan ere, Mitxel Lakuntza, ELA sindikatuko idazkari nagusiaren esanetan, hurrengo asteetan asko dago jokoan. Horrez gain, Bizkaiko autoeskoletako langileek abiatu dute gaur greba eta aste osoan zehar greba egingo dute. Gainera gaur beharginek agerraldia egin dute Apabi patronalaren atarian. Bizkaiko autoeskoletako langileek greba egun gehiago egingo dituzte astelehenetik ostirale arte. ELA sindikatuak lanuzte deialdiari eutsiko diola jakinarazi duelako. Sindikatuak eta patronalak bilera egin zuten lan harremanen kontseiluan urriaren 20an, negoziazioan urrats bat aurrera egin zitekeela ematen zuen. Hala ere, ELAren esanetan patronalak ez du negoziatzeko inolako proposamenik eraman bilerara. Hori derata ELAk grebari eutsiko diola jakitera eman zuen. Hala, sindikatuak gogoratu du Bizkaiko autoeskoletako beharginek 11 urte daramatzatela lan ituna berritu gabe. Soldatei dagokionez, erabat zaharkituak dauden soldatak dituzte, ez da inolako eguneratzerik egon, erosahalmena galdu dute urte guzti hauetan. Horrez gain, ELAk gastigatu du sektoreko soldatak, ordutegia eta lan baldintza orokorrak prekarioak direla. Administrazio alorrean aldiz, genero arrakala handia dagoela nabarmendu du sindikatuak. Izan ere, ekainean eta uztailean 5 greba egunera deitu zuen sindikatuak. Izan ere, ekainean eta uztailean 5 greba egunera deitu zuen sindikatuak. Bestalde, zein izango litzateke lan istripuen radiografia Osalanek bidalitako azken datuen arabera, Jara? Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 26.700 lan istripu inguru izan dira aurten urtarrila eta iraila bitartean. Hala, aurreko urtean baino 4.102 lan istripu gehiago egon dira. Gainera, osasun laneko segurtasun eta osasunerako euskal erakundearen datuen arabera, aurten 4 istripu hilkor gehiago egon dira 2020an baino gehiago. Bestalde, Osalanek laneko arriskuen buruzko sentsibilizazio kanpaina berria aurkeztu du gaur, eta kanpainaren aurkezpenaren ondoren, Osalan sariak banatu dira. Eskerrik asko Aiara de Urreta, eta ekonomia gaiekin jarraituta argindarraren prezioak goia jotzen jarraitzen du. Eta orduko megabata 225,36 eurora iritziko da astelehen honetan. 12. eguna da jarraian 200 eurotik gorako prezioa izango duela. Gaueko 8:00-etatik 9:00 bitartean kostatuko da gehien argindarra gaur, eta tarterik merkeena arratsaldeko 4:00-etatik 5:00-etarakoa izango da. Argindarraren prezioaren igoeraren aurrean, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak iragarri du 100 milioi euro gehiago bideratuko dituela zaurgarritasun egoeran dauden familiei negua igarotzen laguntzeko. Bestalde, Nafarroko Volkswagenek ekoizpena etengo du gaur eta baita ere ostiralean, mikrochip erdieroaleen faltagatik. Asteartean, asteazkenean eta ostegunean hori bai normaltasunez lan egingo dute 3 txandetan. Aste honetan gainera, Landabengo lantegiak ere beste 2 eten egingo ditu astelehenean eta ostiralean.
Bestalde, Komisiones Obreras Euskadik elegitea sartu du Arkauteko Akademian deitutako udaltzain interinoen lan poltsaren aurka eta salatu du Eusko Jaurlaritzak hizkuntza araudi propioa aurratu duela, elaren eskaera bete eta euskararen 2 maila exigitu duelako. Komisiones Obrerasek gehitu du euskararen 2 mailaren eskaera hori elaren exigentzia dela eta gainera ez dela maila egiaztatzeko proba egiteko aukerarik eskaini. Hain zuzen, elako sindikatuko kidea da Ekaitz Oianguren eta elegiteari erantzun dio horrela. Bueno, hasiera baten komisionesen jarrera hau ulertezina dela ikusten dugu. Azkenengo urteetan egon diren lan poltsetan euskararen B2 maila rekisitoa izan da eta ez du arazorik sortu honek. Eta hor atxikituta dauden instituzioek eta ez dute honen inguruan arazorik izan. Orduan, ez dugu ulertzen komisionesek zergatik orain gai hau plantatzen duen, jartzen duen mahai gainean. Ez baldin bada euskararen kontrako kanpaina baten barruan kokatu behar baldin badugu, orduan bai ulertzen dugu, baina bestela gai konkretura joan da, ez dugu ulertzen, beste urte batutan ere horrela izan dalako. Bueno, urraketa hemen handiena da euskeraz bizi nahi dugun eta euskeraz gure udaltzainei euskeraz hitz egin nahi diegunok ez daukagula bermatuta horrela egitea. Hau, horrela errealitate bada gaur egun. Tolosan, Azpeitian, Durangon edo Bilbon guk ezin diegu gure udaltzainei euskeraz hitz egin beti eta une oro, eta hori errealitate bada. Guk ela bezala exigentzia asko zaratago bidali dugu, ela bezala exigentziak egin ditugu Euskal Polizia legean alegazioak egin genituen euskera perfil rekisito bat izateko, orain ere OPE bateratua ertzaintza eta udaltzaingoko lanposto betetzeko OPE bateratua dago martxan eta errekorrituta daukagu espreski euskera ez delako rekisito bat, orduan gure irakurketa askoz haratago doan bat da. Lehenenik eta behin, herritarron eta euskaldunon eskubideak bermatu behar dira eta hortik aurrera hitz egin genezake legeetaz eta hortik aurrera hitz egin genezake zer lege aldatu behar dan eta zer OPE aldatu behar dan, baina lehenenik eta behin urratzen dana da gure eskubidea euskeraz egiteko. Horregatik Eta lan erreforma eztabaidatzeko bilduko dira gaur arratsaldean PSOEko eta Unidas Podemoseko ordezkariak. Izan ere, bazkideen arteko tentzioa areagotu egin da azken egunetan lan erreformari dagokion eztabaidari buruz desadostasunak direla eta Bruselarekin duten konpromisoaren arabera gaia amaitutzat eman beharko luketea abenduaren 31an eta horri buruz hitz egiteko dugu pantailaren beste aldean Mertze Aizpurua, Euskal Herria Bilduko bozeramailea kongresuan, eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion, eskerrik asko. Esan bezala, gaur bilduko da koalizio gobernua lan erreformaren eztabaida horri heltzeko, krisia bezalako bat sortu baita azken egunetan gai honen harira. Esan beharra dago, duela urtebete adostu zenutela lan erreforma hori indargabetzea, baina PSOEk hartzen ari duen jarrera hori ikusita, zera horre ikusten duzuen? Bueno, katramilatsua izan da, ez, hasieratik egia da, duela urtebete ja hartu genuela akordio hori sinatuta paper batean eta bere zigilu eta guzti lortu izanagatik ere, oraindikan hemen gaude eta egoera honetan gaude, ez, oraindikan egia da, lan erreforma hori ez da bertan bera geratu, nik uste beste erremediorik ez daukatela, baldin eta ez balin badute nahi, berriro ere beren konpromisuak betetzen ez duen indarrak bezala geratzea, behartuta daude beste alde batetik ere, herri honek eta langileek, euskal langileek eta Espainiako langileek ere beharrezkoa dutelako, ze bestela egoera honetan ezin gara gehiago jarraitu, krisi egoera honetan, beraz, nik uste behartuta daudela egitera, egia da bultza egin behar dela etengabe, ze beste alde batetik ere badaude presioak hori aurrera eraman ahal ez izateko presionatzen duten agentek ere badaude, baina bueno, eta guri tokatzen zaigu eta egiten ari gara etengabe presionatu bultza egin behar dugu gobernu. Hau, beraiek hartutako akordioak bete ditzaten
Baina, bueno, azken finean, nik uste lehia batean gaudela, momentu honetan, eta lehia hori Podemos eta PSOEren artean dago, nork hartzen duen momentu honetan copyright horren jabetza intelektuala nolabait esateko, kuriosa da guri berdin zaigu hartu dezala jabetza nahi duenak, baina egin dezatela, ze azken finean hori da beharrezkoa dena, ez? Orduan, bueno, lehia hau ea nola bukatzen den, gaur bilera badute, zuk esan dezun bezala, eta ea lehen bailen korapilo hau ere desegiten den, ze bestela bide honetatik ez goaz toki honetara. Ikusiko du azten ematen duen gaur arratzaldeko bilerak, eta esan dugu nolabaiteko krisia edo nolabaiteko desadostasunak geroz eta geriagoa gelditzen ari direla, azken egunetan, azken astean, ez bakarrik lan erreformari dagokionean, baita ere, Alberto Rodríguez, ez Unidas Podemoseko diputatuari akta kendu ondoren tentsioa ere areagotu dela nabarmendu da. Nola hartu duzue gertakizuna Euskal Herria Bildutik? Bai, egia da, kuriosoa izan da, eta gainera ez du inolako logikarik. Meritxell Batetek hartu duen erabakia ez da onargarria, ez zeukan inolako motiborik hori egin ahal izateko. Egin duena da aurre hartu eta eskatzen zitzaiona baino gehiago hartu du, azken finean beraiek hartu dute erabakia, berak hartu du. Barruko klabe batean ulertu behar den zerbait da, baino egia da, oso larria dela, ze Kanariar diputatu honi akta kentzea benetan harrigarria eta garrantzia handiko zerbait da, eta atzera pauso handi bada horrelako erabaki bat hartzea. Egia da, momentu honetan, eta hau ere horren adierazle da, bizi dugun egoera nahiko konplikatua dela, eta batez ere esango nuke aurrera begira nahiko importantea dela. Momentu klabe batzutan bizitzen ari garela, eta horren adibide da momentu honetan plazaratzen ari diran ikamika, polemika eta eztabaida guzti hauek, ez gobernuaren barnean ere ematen ari direnak. Presio handia daude toki guztietan eta eremu guztietan. Eta horregatik esaten dut benetan garrantzizkoa dela, egoera hau eta momentu politiko hau. Eta horregatik ere, honei, aurre egiteko ere, Euskal Herria Bilduk konbokatu du datorren azaroako gehirako ekitaldi hori benetan indar berezia hartzen du egoera honen aurrean. Etorkizuna da, momentu honetan, hainbat eremutan, erabakitzen ari dena gure herriaren etorkizuna ere, eta guztion etorkizuna. Beraz, nik uste erronka hau horrela hartu behar dela, premisa edo abia puntu honetatik eta garrantzi horretatik, hortaz, konbentzitu behar dugu gure buruari beharrezkoa dela Bilboko kaleak betetzea, azaroaren 20an, eta nolabait orain daukagun egoera honek datorren etorkizuna eta nolabait erabakiko duena orain defendatu behar dugula, eta horretarako guztiok interpelatuta sentitu behar gara, eta guztiok sentitu behar dugu, ze horrela da, herri honen etorkizuna jokoan dagoela eta denok batera egin behar dugula, aurre dauden presio guztiei. Izan ere, esan dugu, Madrilen dagoen ikamika guzti hori testuinguru jakin batean dator, hainbat gauza dago jokoan, eta besteak beste baita ere, Espainiako estatuko aurrekontuak ere onartzeke daude oraindik, ikusiko dugu zer bide hartzen duen honek guztiak. Martxe Izpurua, eskerrik asko gurean izategatik. Zuei eskerrik asko. Eta beste gai batzuei helduta, azaroaren 11an, Iruñean, Euskal Soziolinguistika jardunaldiak egingo dira. Soziolinguistika klasterrak antolatuta. Asier Basurtokidea dugu, pantaiaren beste aldean, jardunaldi hauei buruzko xehetasun gehiago emateko. Eguerdion, ongi etorri? Kaixo, eguerdion. Zein izango da Euskal Soziolinguistika jardunaldien muina? Zeri erantzunez sortu dira jardunaldi hauek? Bueno, aurten landuko dugu migrazioen eta harrera linguistikoaren gaia, eta pixkat, urtero bezala gai hau planteatzen dugu, azkenean adi egon nahi dugulako gizartean gertatzen ari diren aldaketei, euskararen bizi berritzea ere egokitu dadin eta aldaketa horiek kontuan izan ditzan. Izan ere kontuan izan behar da, ez? Geroz eta mundu globalizatuago batean, geroz eta immigrazio fluxu gehiago dagoen honetan, eta baita ere
biztanleriak inoiz baino ezaugarri desberdinagoak dituen honetan, ea zenolako erronkak aurkezten diren euskarari dagokionean. Bai, horixe da, azkenean euskararen bizi berritzea realitate bat izatea nahi badegu, kontuan hartu behar da gizarteko sektore guztiak, harremanak eta elkar eragina bideratu behar da sektore guzti horiekin, eta horretarako beharrezkoa da esperientziak trukatzea, ikerketak egitea eta ezagutza lortzea besteak beste migrazioen inguruan eta etorri zaigun errealitate berri honekin edo aldatzen ari den errealitate berri honen bueltan. Eta pixkat hortik bideratu dugu. Azkenean erronkak da etorri berriek euskararekiko sensibilitate bat garatzea, herritar orok garatzea gure lurraldean dauden hizkuntza guztiekiko sensibilitatea, eta partekatzea azkenean hortzi muga bat, non euskararen bizi berritzea emango den eta euskarari aitortuko zaion hizkuntza komunaren funtzioa. Beraz, egako guzti horiek identifikatzeko saiakera egingo da jardunaldi horietan, zenolako hitzaldiak egongo dira? Pixkat formatu desberdinean eta denetik sartu dugu programan, batetikan egongo da deskribapen demografiko bat, Nafarroakoa, EAEkoa eta Ipar Euskal Herrikoa, bestetik klusterreko kide batzuk aurkeztuko dute hizkuntza aniztasunaren errealitatea gaur egun zertan den Euskal Herrian, eta ondoren saio batzuk antolatu ditugu esperientzia trukeak eta ikerketa desberdinen trukeak egiteko. Batetik eskola munduari lotutako guztiarena, eta bestetik udal desberdinetan eta herri mailan ematen ari diren beste esperientzia batzuena. Eta pixkat arratsaldean bukatzeko Kataluniako errealitatearen argazki bat ekarri nahi izan dugu, eta generalitateko berdintasun zailean antiarrazismoa, migrazioa eta babesa arduratzen den atalean, bertako zuzendari nagusi den Eunice Romero izango dugu gurekin. Bera Kataluniako ikuspegi integral bat ematen saiatuko da, begirada antiarrazista eta feminista batetikan, eta bere hitzaldiaren ondoren jarriko dugu mahai inguruan Xabier Rayerdi eta Virginia Erasorekin batera, Euskal Herrian eta Katalunian gai honetan dagoen ikasgai guztietatik aurrera begirako erronkei heltzeko. Esan duzu, iritzi trukerako gunea izango direla jardunaldiak, ez bakarrik hitzaldiekin, baita ere solasteko, hausnartzeko plaza ere izango dela. Ez ere egin behar da parte hartu nahi izan ez gero? Guk beti iritzi trukeari garrantzia handia ematen diogu, azkenean hizlari ez gain, parte hartzaileak ere izaten direlako inplikatutako profesionalak, ikerlariak eta gizarte mugimendutako kideak. irubebikoitz.soziolinguistika.eus/jardunaldia webgunean izan eman behar da, eta parte hartzeko aukera dago presentzialki edo online streaming bidez. Beti ere bermatuko da galderak egiteko edo iritziak emateko aukerak izango direla. Horixek beraz Euskal Soziolinguistika jardunaldien xehetasun guztiak, Asier Basurto, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, Maialen Olabe Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko presidentea elkarrizketatzeko orain arte. The best man I'll ever know. There's no way I can ever. Rosa Luis Parks, Estatu Batuetako eskubide zibilen aldeko mugimenduko aktivista garrantzitsua izan zen. Autobus eserlekutik altxatu ezen emakume beltza bezala ezaguna dena. Rosa Luis McCowney, ezkondu baino leheneko izena, Alabaman jaio zen 1913an. Arotz eta irakasle baten alaba izan zen. Jostuna izan zen ia bizitza osoan. Mila 1950ko hamarkadaren hasieran, Parksek eskubide zibilen aldeko mugimenduarekin bat egin zuen, eta erakundean idazkari lanak bete zituen koloreko jendearen aurrerapenerako elkarte nazionalaren barnean. 1955ko abenduaren batean, uko egin zion
bere eserlekua gizonezko zuri bati utzi eta autobusaren atzealdean esertzeari. Orduko Amerikako Estatu Batuetako hegoaldeko legeak zioenaren aurka. Ordena publikoa asaldatzeagatik kartzelara eraman zuten. Rosaren kartzelaratzeak komunitate beltzaren haserrea areagotu zuen, eta neurri zehatzak hartu zituzten. Martin Luther King autobus publikoen aurkako boikota zuzendu zuen. Agintariek autobuseko arraza segregazioa alde batera utzi zuten arte. Honek segregazioaren aurkako protesta gehiago bultzatu zituen. 1956an Parksen kasua Estatu Batuetako epaitegi nagusira iritsi zen, eta honek garraiotako segregazioa konstituzioaren aurkakoa zela erabaki zuen. Parks eskubide zibilen mugimenduaren ikono bilakatu zen. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurgoan gurekin dugu Maialen Olabe Gazteriaren Kontseiluko presidentea. Eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion. Gazteen artean, kezka nagusienen artean kokatzen da etxebizitzaren auzia. Horri aurre egiteko Espainiar Estatuak aurkeztu berri ditu proposamen batzuk, diru laguntzak hain zuzen ere. Euskal Herrian hala ere badira egitasmo beretsuak, hala ere diru laguntzak dira etxebizitzaren gaiari konponbidea emateko modua. Hor kontuan izan behar dugu, alde batetik, nahiz eta Espainiar Estatuak esarri lege hori, gero autonomia erkidegoetan dagoela, edo etxebizitza kompetentzia autonomia erkidegoetan dagoela, eta beraz, hor ikusiko dugula, gobernuak, Eusko Jaurlaritzak nola jokatzen duen, ez? Hor, galdetzen zuen, hemen baditugu diru laguntzak, gaztelagun programa adibidez autonomia erkidegoan, eta guk beti esaten dugu epe motzerako neurriak direla. Eta horretarako garrantzituak eta beharrezkoak direla, baina hori ezin dela izan epe luzerako aurre ikusten dugun plan bakarra, ez? Azken finean hor beharrezkoa ikusten dugu batez ere parke publikoa handitzen jarraitzea. Bai, esan duzu baita ere, ikusteke dagoela momentuz ea bateragarriak izango diren, ezta? Oraintxe bertan Euskadin dauden diru laguntza horiek, eta estatutik etorri daitezkeenak agian erabaki daiteke hemen daudenekin nahikoa dela, ez? Bai, hori suposatzen dutea legea gehiago aztertu beharko dugula, baina nik uste dut hori da, azken finean Eusko Jaurlaritzak duenez eskumena, hor ikusiko dugula nora arte hartzen den lege hori oinarri gisa. Orain hartzen ari diren baliabide hauek diru laguntzak dira, zuk esan duzu bestelako gauzak egin ditzaketela, besteak beste parke publikoa handitzea, bestelako horik ere egin daiteke hemendik? Hor legeak erratutaz banago, uste dut aukera emango duela ere alokairua mugatzeko adibide bezala, baina esan bezala hori azkenean nahiz eta estatu mailako lege horretan jaso, Jaurlaritzak erabaki beharko du nora arte heldu daiteken, eta hor ikusiko dugu benetan non emango diren pauso horiek eta nora arte dauden prest pausoak emateko. Esan dugu, kezka nagusietakoa dela etxebizitzaren auzi hori, datuak hortxe daude, bataz besteko adina, emantzipaziorako adina 30 urtean kokatzen da, zeren isla da hori? Nik uste dut hau dela, bizitza proiektu duin bat garatzeko ditugun zailtasunak argi ikusten direla datu horietan, ez? Azken finean ez da bakarrik etxe bizitzari eragiten dion gaia, baizik eta enpleguari ere oso lotuta dagoena, ez? Azken finean enpleguan ez egonkortasuna prekarietatea dagoen heinean, etxe bizitza edo emantzipatzeko pauso hori zailtzen du, eta gero ja topatzen gara alokairuan ezin dugulako iaia hitz egin erosteari buruz, ez? Jabetzan
etxe bat izateari buruz, ja hori bigarren plano batean uzten dugu, baina alokairuko prezioak begiratuta, errealitatea hori da, ez? 30 urtetan gaudela, eta gainera guk gazteria kontseilutik beti esaten dugula 30 urterekin gaztea izateari uzten diogula, baina ez dakit orduan zenbat gazte benetan emantzipatzen diren, ez? Hala ere, eta 30 urteren bueltan dauden horien artean ere, zaila da alokatzea pisu bat bakarrik konpartitu gabe, ez? Horixe ere. Guk beti hartzen dugu erreferentzia Europa mailan gomendatzen dela soldataren 30% bakarrik bideratu behar dela etxe bizitzara, ez? Hor sartzen da jabetzan izandako etxe bizitzak edo alokairuan daudenak. Hor ikusten dugu 18-30 adintarte horretan kokatzen diren enplegua duten gazte horiek. Une honetan 45% jabetzan duten gazteena eta alokairuan 50% bideratzen dutela, ez? Hori ikusten da gomendatzen denaren bikoitza edo iaia hirukoitzara heltzen garela, ez? Orduan, horrek argi uzten du alokairua bakarrik askotan ezinezkoa dela, gain esfortzu hori beharrezkoa delako edozein kasutan. Argi gelditzen da, ez, batzuetan esaten dena lana baduzu edozer gauzarako prese zaudela, argi gelditzen da saltotapeko lana izateak ez dela berme bat izango horretarako, ez, alokairu bat bermatzeko. Bai, argi dago. Guk ikusten duguna da, azken finean, gaur egungo soldatak ez dutela bermatzen, proiektu duin bat, bizitza proiektu duin hori garatzeko aukera, ez? Azken finean, esan dakoa, etxe bizitzarako edo emantzipateko salto hori gain esfortzu handi bat suposatzen duelako. Geroxeago sartuko gara lan munduari begira, baina alokairuari buruz hitz egiten ari gara, zerrasanik ez dago hipoteka bat izateaz, ez? Hala ere, batzuetan entzuten den gauza da, ez? Eta datuak hor daude baita ere, agian ekonomikoagoa izan daitekeela hipoteka bat izatea alokairua baizik, baina noski horretarako ere baldintza batzuk beharrezkoak dira. Claro, hori da, horra hasi gara kontuan izaten zer suposatzen duen hipoteka batean sartzea, ez? Gaur egun lan merkatuak eskaintzen duen ezegonkortasunak zailtasun asko jartzen ditu gero hipoteka hori mantentzeko. Ja ez bakarrik ordaintzerako orduan, baizik eta hasieran ordaindu behar den sarrera hori ere behar den diru kopuru hori batzeko, ostean ordaintzeko eta ostean gainera hipoteka hori mantentzen jarraitzeko. Guk ikusi dugu, naiz eta ematen den gazteen 10% dagoela jabetzan, ez da oso 100 handia, gehiengoa alokairuan dagoela. Ziurgabetasun egoerari egotzi aldiogu egoera hori, ez, azken finean? Bai, azken finean, gero sartuko gara enplegu arloan, baina hor ezegonkortasun handia dago, bai kontratu motak direla eta horrek ez du bermatzen segurtasun bat, ez? Alokairuan beti dugu aukera berriro gurasoen etxera bueltatzeko. Esango zenuke jabetzaren ideia hori aldatzen ari dela, ala beharrez bada ere? Ez dakit aldatzen ari den, baina argi dago gero eta zailago dagoela, ez? Gaur egun ez alokairua, ez jabetzan izatea aukera on bat, ez da aukera on bat, beraz, esango nuke behartuta gaudela iaia hori aldatzera. Baita ere osasun mentalari lotutako gaia da honakoa, izan ere ez denbora aurrera doa, 20-30 urteak pasatzen dira, eta emantzipaziorako aukerarik ez dagoela ikusterakoan, horrek zenolako egoerak sortzen ditu gazteengan? Nik uste dut ezegonkortasun hori, bai enpleguarekin eta bai etxe bizitzarekin lotuta dagoena, ez duela onurak ekartzen gazteentzako, ez? Azkenean bizitza proiektua atzeratzen doa, eta baita ere hor frustrazioak hasten dira, estresa ere, ardura jarraitzen dugulako gurasoen edo gurasoen jarraitzeko aukera duenak, ez? Orduan, uste dut horrek luzera begira horrela jarraitzen badugu arazoak ekarriko dizkigula. Eta ja, are gehiago gehitzen badiogu pandemiaren ondorioak. Horrekin oso lotuta dago nolabaiteko belaunaldien arteko arrakala bat gertatzen ari dela, ez? Mundua irakurtzen ari dela lehen zeuden aukerekin lotuta eta gaur egun gazteek duten testuingurua oso bestelakoa da, ez?
Bai, nik uste dut hor, berriro, bueltatu behar garela gazten egoerara, zein den bizitza proiektu duin bat garatzeko zailtasun asko ditugula, eta hori kontuan izan da hortik hasi behar garela mundua begiratzen, ez? Gainera, kontuan izan behar dugu ere, horrek ez duela bakarrik eragiten gazteengan. Gazteengan da oraingoan, baina etorkizunean ere gizarte osoari eragingo dion ondorio bat izango dela. Etxe bizitza izanik bizitza duina eta bizi proiektua eraikitzeko oinarria, zenolako irtenbideak ikusten dituzue? Etxe bizitzarako? Nik esango nuke une honetan alde batetik neurriak hartu behar direla, parke publikoaren beharra ezinbestekoa da, alokairu soziala eskaini behar dela eta horrek asko lagunduko lukela egoera pixkat hobetzen, ez? Eta gero baita ere, beste etxe bizitza eredu batzuk aztertzea, ez? Nik uste dut gero eta eredu berri gehiago ematen direla gazteengan, edo orokorrean gizartean, baita Europa mailan ere, eta etxe bizitza kolaboratiboak ditugu adibidez, gainera hor ikuspegi feminista bat ere sartzeko aukera ematen dutenak, eta horiek ere mahai gainean jartzea ezagutzera ematea eta aukera hori eskaintzea ezinbestekoa ikusten dugu. Zenolakoak dira etxe bizitza kolaboratibo horiek? Zein desberdintasun dituzte etxe bizitza normalekin? Horiek aukera ematen dutena da komunitatean zaintzan lan edo beste bizitzeko eredu bat eskaintzen dute, ez? Eta nik uste dut horrek asko egiten du azken finean gure arteko komunitate hori zaintzerako orduan, beraz, azkenean hor konbibentzia ere zaindu behar da, eta beste aspektu batzuk eskaintzen ditu, baina oso onuragarriak direla uste dugu. Mentalitate aldaketa bat ere ematen da, ez? Etxe bizitzaren bitartez, ez da hainbeste etxe bizitza normanakoena, batez ere komunitatean oinarritutakoa. Bai, eta gainera ez bakarrik gure komunitatera begira, baizik eta gizarte ikusteko ere beste eredu bat da, ez? Beste aukera, zaintzatik bideratuta, eta hori epe luzeran ikusten oso onuragarri zen daiteke gizarte osorako. Gizarte osorako, azpimarratu duzu, ez dela soilik gazteentzat proiektu bat, baita ere zaharretzen alternatiba izan daitezke etxe bizitza kolaboratibo hauek. Bai, gero eta gehiago belaunaldien arteko etxe bizitzak sortzen ari dira, gainera esperientzia ezberdinak eman dira, eta hor oraindik probatu behar dana, ez? Oraindik oso ez ezagunak direnak, eta nik uste dut hor lan handia dugula hasieran ezagutzera emateko aukera bezala, ez? Eta azken finean egia da, bai nagusiak, bai gazten artean, arazo ezberdinak eta gure arteko ere ikasketak ahalbidetzen dituela. Gazteen erronkei bueltatuz, argi dago, egoera zaildu egin dela pandemiaren eraginez, prekarietatea hor dago, datuak hor daude, langabezia datuak ere. Zein da erradiografia gazteen artean? Alde batetik ikusi ezakegu zein da langabezitasa, ikusi gula 2020an erratutaz banago, 22an zegoela, gero 2021an jeitzi dena 1,7, baina oraindik ez gara bueltatu 2019ko datuetara. Eta guk askotan esaten dugu, fokoa jartzen dugula langabezitasan, eta ez dela hori bakarrik begiratu beharrekoa, ez? Azken finean, sortzen ditugun enplegu horien kalitatea ere oso beharrezkoa dela aztertzea, eta horri ikusten dugu enplegatuen kasuan prekarietatea dela lan horiei jarri aldiegun izenburua, ez? Eta orduan, hor ditugun datuak ikusten dira ezegonkortasuna bermatzen dutela, lan partzialtasuna dagoelako, aldi baterako kontratuak, oraindik ere bekak eta praktikak asko sustatzen direlako, eta horrek eragin zuzena du prozesu horretan. Beraz, lana bermatu bai, baina lan baldintza duinekin ere, ez da? Hori da. Azken finean bestela, kolokan jarriko da beste guztia. Hori da, guk argi dugu kalitatezko enplegua sustatzea ezinbestekoa dela, baina hori ez dela bakarrik administraziotik bultzatu behar dena, ez? Ulertu behar da baita ere enpresen aldetik, horrek ere onurak dituela langileentzako. Bekak komentatu dituzu, zein da egoera oraintze bertan? Bekak gehiegi erabiltzen dira lanpostuak? Guk bekak praktika kontraktuak batez ere, askotan entzun ditugu gazte pilo hartzen dituztenak praktika kontratu bat eta ostean beste bat eta ostean beste bat, eta horrek ez duela ez soldata duina, ez ordutegi, kontziliaziorako ordutegi bat, ez duela bermatzen ez ere, azken finean guk ikusten dugu, bai bekak zein praktikak ikasteko momentuarako baldin badira, ikasteko aurrera, baina beti ere beste lanpostu bat era merkeago batean ateratzeko baldin bada, ez dutela esertarako balio.
Ikusi duzu errakalarik emakumeen eta gizonen arteko egoeran? Bai, hor pandemian gainera ikusi dugu oso sektore feminizatuenak edo zaintza lanetan aritzen diren sektoreak areagotu direla eta orain mahai gainean jarri direla, baina noski ezberdintasun handia ikusi dugu emakume eta gizon gazten datuetan ikusi dezakegu bai partzialtasunean edo aldi baterako kontratuetan normalean emakumeak datu altuagoak ditugula eta gero baita ere soldataren kasuan emakume eta gizonen arteko lanpostu berdin batean kobratzen dutenaren ezberdintasunak oraindik ematen direla, ez? De hecho, uste dut direla 200 euro horrelako diferentzia bat, eta uste dut oso datu altua dela kontuan izateko eta ja neurriak hartzeko. Eta esan gabe doa baita ere migratzaileen egoera. Argi dago. Hor kontuan izan behar dugu maila ezberdinetako migratzaileak ere daudela eta horretara egokitu behar garen. Maila ezberdinak esan nahi dudanean, esan nahi dut inklusio egoeran daudenak edo bazterkeria arriskuan daudenak edo jada bazterkeria egoera batean ematen direnak, ez? Hor lerro horiek kontuan hartu behar direla baita ere eskaintzen direnean edo neurriak mahai gaineratzen direnean, azken finean erantzun zehatz bat emateko asmoz. Gazteak aipatu ditugu, langabestian daudenen artean horietako batzuek badituzte ikasketak, goi mailakoak, unibertsitatera joan dira, ez? Urteetan zehar esan den argumentua da, ez? Zuek ikasi eta lortuko duzue lan duin bat izatea, orain ikusi da hori ez dela beti horrela gertatzen, zer nolako sentsazioa dago? Bai, nik uste dut lehen hori zela, ez? Ikasi, eta egia da, eta ikasi behar dugu, eta hori ez dugu zertan galdu behar, baina ikusi duguna da, une honetan ikasteak ez duela suposatzen kalitatezko enplegu bat izatea, eta bizitza proiektu duin bat garatzeko aukera izatea, beraz. Nik jarraituko nuke ikasketak ikasten animatzea, baina baita ere enpresekin lanketa bat egingo nuke azken finean kalitatezko enplegua sustatzea ezinbestekoa dela. Gazteriaren kontseilutik prekarietate horri aurre egiteko zer nolako lan ildoak dituzu? Guk hor batez ere proposamen ezberdinak proposatzen ditugu askotan, ari gara beti lan ikuskaritzaren gainean, berdintasun planak sustatu behar direla baita ere, soldata duinak mahai gaineratu behar direla ezinbestekoa ikusten dugu, baita ere behin-behinekotasuna eta partzialtasuna saiheste alden neurrian, bekak eta praktikak bezalako kontratazio formulak ahalik eta lasterren desagertaraztea, ze horrek askotan ez dutela onurak ekartzen gutxienez prekarietate honetan. Eta beste hainbat gauza ditut, baina nik uste dut garrantzitsuenak bota ditu dela. Etxebizitzari buruz aritu gara, baita ere langabezia edo lan arloari buruz. Gazteen artean beste erronketako bat da berdintasuna bermatzea. Hortxe ere badago zer egina, ezta? Indarkeria jasaten dutenen artean eta indarkeria pertsibitzen edota ezeztatzen dutenen artean ere, arrakala badago gazteen artean. Bai, nik esango nuke, edo gutxienez emakume gazteengan ikusi dugula kontzientzia areagotu dela. Ikusi dezakegu kaleetan, ikusi dezakegu talde feministetan, gero eta emakume gazteagoak hurbildu direla, eta nik uste dut hori oso positiboa dela. Baina oraindik horrek ez du esan nahi, egoera ja bukatu denik eta berdintasuna lortu dugunik. Oraindik dugu kristonako ibilbidea eta hor gure ardura da jarraitzea lanean. Guretzako ezinbestekoa da hezkidetza sustatzea, hori argi dugu, bai hezkuntza formalean, zein hezkuntza ez formalean. Azken finean hezkuntzatik hasten delako dena eta hortik lortuko dugulako gizarteak kritikoa eta hausnarketa hori gaztetatik egitea. Indarkeria matxistaz ari garela, baina indarkeria orokorrean baita ere hitz egiten ari garela, sare sozialek duten paperaz ezinbestekoa da, hori horretaz ere hausnartzea egin behar. Esango nuke sare sozialak heldu direla bat moduan eta ez digula denbora eman ikusteko zein onurak eta zein arazoak ekartzen dituzten sare sozialak. Harremantzeko osonak daudela, baina hor atzean ere badagoela beste izkutuan geratzen diren arazoak. Bai indarkeriarako, baina beste hainbat gauzetarako ere. Nik uste horre ere ikasteko badugula eta lan handia dugula
ulertzeko nola erabili sare sozialak era sano batean ere. Horrek guztiak eragin zuzena dauka osasun mentalean. Datuak ikaragarriak dira, batez ere pandemiaren ondoren. Zer nolako egoera ikusten duzue, kontseilutik? Bueno, guk ikusi dugu ezinbestekoa dela osasun mentala erdigunean jartzea, erantzun bat ematea. Ikusi ditugu suizidioaren datuak gora egin dutela, batez ere 14-19 adintarte horretan, eta oneri erantzun bat eman behar diogu, hau ezin da izan aurrerago dugun arazo bat gainera, egitu behar diogu pandemiak ere hurbildu gaituela are gehiago sustantziarik gabeko adikzioetara. Horri ikusi dugu baita ere mutiletan bereziki, emakumeen kasuen gehiago suizidioa edo janariarekin arazoak izatera. Beraz, nik uste dut lan handia dugula, gero eta datu eta gainera gaztetxoagoak dira txarren daudenak, eta nik uste dut hor badugula interbentzio ezinbesteko bat hartu behar dela. Eta horretarako lehenik eta behin agian heldu behar zaien gaiei lehenago komentatu ditugunak, ez da, lan arlokoak eta ze bizitzaren arlokoak. Hori da, bai enplegua, bai etxe bizitza, baina baita ere hezkuntza, nola burutzen dugun hezkuntza, sare sozialen erabilera. Nik uste dut hor gazteenontzako oraindik gure onurarako bide luzea dugula. Bai, bide luzea. Besteak bestean ere hainbat problematika zarkatzen dituzte gazteak ikusi dugu, baina pandemian zehar ere ikusi dugu beraiek subjektu aktibo bilakatzen, ez da? Eta beraiek ere partaidetza aktiboa izaten hainbat egitasmoetan. Nola baloratzen duzu hori? Guk uste dugu pandemian zehar ikusi ditugula gazte voluntario asko, parte hartu dutenak, sortu dituzten taldetxoak, sartu direla sare ezberdinetan, eta hori bigarren plano batean geratu dela, udaran zehar adibidez, egon gara, behin da berriz entzuten gazteak botelloian, jaian, eta bigarren parte hori astu dugula, uste dugu kriminalizazio horrekin bukatu behar dugula, Egia da, ikusi ditugula jarrera ez hainonak, baina nik uste zoritzarrez adintarte guztietan ikusi dugula, eta agian hau balio behar zaigula aztertzeko nola, gizarte bezala nola erantzun diogun krisi egoera bati, eta baita ere aisialdiarekin dugun harremana, baina ez bakarrik gazteak, esango nuke aisialdi ideia hori edo nola planteatu duta dugun aisialdia ere hausnartu beharko genukela. Maialen Olabe, Gazteriaren Kontseiluko presidentea, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat, eta solasaldiari tartea irekiko diogu gaurkoan, Tania Arriaga eta Oiana Kabellorekin, orain arte. Euskal Herriko zinemetara heldu da ostiralean Zutik euskarazko animazio filma. Baleuko ekoiztetxeak Mexikoko Polar Estudio eta Brasilgo Tortuga Estudios ekoiztetxeekin elkarlanean ondutako luzemetraia da Zutik. Natura zaintzearen garrantzia eta teknologiarekiko menpekotasuna lantzen dituena. Iker Alvarez eta Aizea Pastorrek zuzendu dute lana, eta fantasiazko eta abenturazko mundu batean murgiltzeko leioa dela azaldu dute egileek. Egungo gizarte modernoak teknologiarekiko duen gehiegizko lotura eta ondorioz naturarekiko duen deskonexioaren inguruan hausnartzeko gonbita. Horretarako, bi mundu kontra jartzen ditu istorioak. Batetik, iratxoek osatzen eta zaintzen duten mundu koloretsua ageri da, parkea, zuhaitzez eta landarez jositako ingurua. Bestetik, gizakien hiria dago, porlanak, kutsadurak, keak eta teknologiak hartutako eremua dena. Pelikula hau da abentura bat, eta orduan ikusiko ditugu iratxoak parke batean, nola bizi diran parke batean, eta beste aldetik gizakiak nola bizi diran bere hirian, ezta? Orduan ikusiko dugu nola gizakia dauden alkate baten menpean, eta alkate horrek nahi ditu obra batzuk egin parkean, eta iratxoen tokia suntxitu, ezta? Gatazka konpontzeko Helene alkatearen alabak bat egingo du iratxoen lider Mitirekin. Harreman estua osatu eta elkarri lagunduko diote alkatearen asmoak geldiarazten. Prozesu luze eta zaila izan du lanak, arduradunek azaldu dutenez. Duela 4 urte abiatu zuten proiektua eta pandemiak kinkalarrian utzi zuen. Nazioarteko lankidetzaren emaitza den filmaren bideragarritasuna kolokan jartzeraino. Hala ere, aurrera egitea lortu zuten eta ostiralean heldu da Filmax banatzailearen eskutik Euskal Herriko aretoetara.
dut utziko parkea suntsitzen. Ondala denporazko pausua ikasi nahi ulertuten. Begizek itxitza zema bidera aukeratuten. Irretukeran ikasten, burueri edo zeinekotan zestaiz ikasten. Arrankaten bai ezineten, kastetari dakargun esentzize, askatasunen izenien. Berbaten txilda etxizera kalien, izinik ez da bizitzen benetan gozun bizize. Testezize ikusten da. Ukesto zebe zulertuten Malizize batunde mobiten dan itxosonetan agrimeta usaztute Dotine bardinen menpe, hainbe bidot zeuziden jente Itxiko nien datu madik elburu bardinen intentaten laututen Da segitente, horma bardinen kontra ustedes echaten Esperando que algo cambie, siempre es el mismo baile Para cuando se respira libertad toque de queda Chiche, gitzi dau bizitze, dana da guzanda, atiek itxitze, eskemak apurtu, tempori luzatu, da ziota gitzitzen, da zemak alditzen, kuestiona bihar du inoren zentzun. Da zemak alditzen, kuestiona bihar du inoren zentzun, zemak alditzen, galdute da bien arimie, galdute dako bizitze, galdute da bien arimie, galdute dako ezentzize.
Eta egunero legez, solasaldiari tartea irekiko diogu, eta erraterako gaurko gonbidatuak dira Tania Arriaga, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Oiana Cabello, eguerdion. Eguerdion bai. Lan arloari begira jarriko gara lehenik eta behin, izan ere, aktualitatez beterik dagoen gaia da. Oraintxe bertan elkarrizketatu berri dugu Maialen Olabe, Gazteriaren Kontseiluko presidentea, eta gazteen artean bada kezka nagusinetakoa, ez da, lan hori bermatzea, kalitatezko eta duina izatea, baina gizartearentzat orokorrean bada erronka etortzen dena, digitalizazioarekin eta hainbat konturekin, hortz ikusten ditugu baita ere autogintzako hainbat enpresa, geldialdiak egiten, mikrochipen krisia, egoera nahiko katramilatsua dela eta aurrerago etorriko denari begira, proposamena luzatu du LAB sindikatuak, besteak beste adierazi du 30 ordu lan egitea eta 60 urterekin erretiroa hartzea, eta horri helduta horren inguruan hausnartzera gonbidatzen zaituztegu. Zoragarria izanen litzateke, ez da? Ez dakit oso, eskatzeagatik, esaten den moduan, eskatzeagatik, eskatzen aldugu dena. Nik ez dakit oso erreala ikusten dudan, egia esan da. Besteak beste, dirua orain AHT-ri esate baterako kendu beharko lioketelakoz dirua langiloi emateko edo langile gehiago kontratatzeko, eta ez dut uste hori egiteko prest dagoenik patronala, ez da? Orain, eskatzeagatik hori alde batetik, eskatzen aldugula gero, baita ere zuk aipatzen zenuen digitalizazioarena, eta nik uste dut gure lanbideak gero eta badira batzuk haien ordutegiak betetzen dutenak, baina nik uste dut askoren ordutegiak edo askok ez dugula ordutegirik, nola baita esatearren, hola zuzenean, ez dugu ordutegirik. Ni adibidez orain irakaslea naiz eta igandero lan egiten dut. Askotan larunbata goizetan ere bai lan egiten dut. Orduan 30 ordu horiek ez dakit nondik kenduko dizkidate emate dituan kredituetatik edo benetan pentsatu behar duguna da zenolako exigentziak ditugun kanpotik, autoexigentziak ditugun barnetik, ze bestela autoexigentziak, bestela ez ditugulakoz helburuak lortzen. Orduan, uste dut proposamen gisa oso ongi dagoela, pixkat irreala dela, eta gainera gelditzen dela pixkat motz lan merkatua oso arraro eta oso ez dakit komplikatua delakoz. Oiana, zuk ere utopiko ikusten duzu? Momentu honetan bai, egia da, proposamen bat da, ausarta izan da proposamena. Pandemia egoeran ikuste dut bai ohartu garela gehiago gure lan erritmoaz, gure lan baldintzetaz, prekarietateaz, eta abar digitalizazioak eta etxetik telelanak ere begiak zabaldu dizkigu, eta orain jente asko edo lanpostu asko ere telelanetik jarraitzen dute lanean eta bertoko postuak eta ordezkatzen ari dira, ez? Baina bai, apurtxu bat, pixka bat irreala, bai bada orain dino, hau da. Proposamen bat bai badago, baina proposamen hori eta proposamen mardula da, hau da, aspektu asko lantzen ditu, ez bakarrik lana, ez bakarrik ordutegiak, ez bakarrik soldata, baita ere gure hizkuntza bermatzea, aisialdia bermatzea, parekidetasuna, berdintasuna, dana, ez? Oso ondo dago, utopikoa da, momentu honetan, izango litzateke ideala, baina proposamen horreri agian falta zaio zelan egin, ezta? Beste proposamen batzuk nola egin daiteken, ez? Eta, oinarri moduan ondo dago, eta oinarriak jarri behar dira, eta oinarriak altu jartzea, ez dago gaizki, ez? Gero ikusko dugu Aletxo bat izan daitekeela, ez da, izan ere gogoratu 100 urte baino gehiago, igaro dira 8 orduko lanaldia ezarri zenetik, edo ezartzea lortu zenetik, ez da, borroka sindikalaren baitan, eta 100 urte baino gehiago igarota eta ikusita, ez, lan munduan dauden erronkak, lana ez dela guztiontzat egongo, agian lan ordu horiek berriro ere murrizteko saiakerak ez da hain irreala den gauza bat, ez? Eta mai gainean jarri behar den kontua agian egunotan edo eta urteetan zehar hori aurrera ateratzeko, ez dakit nola ikusten duzuen. Nik zoragarri, iruditzen zait bidea dela, esan nahi dut, normala ez dena da, orain momentuan sartzen ditugun ordu horiek guztiak sartzea, kobratu gabe, bestalde.
ezta? Nik uste dut bizitza guztian kazetari gisa edo egin dudanean lan baita ere zer de montre esan beharko dugu ere bai, ezta? Euskal kulturan askotan musutruk egiten dugu lan, debalde, edo oso diru gutxingatik, eta ordu asko eta asko sartzen ditugu. Bueno, pues zoragarria izan litzateke hori ere bai, konpontzea, bideratzea, eta gehien bat bizimodu osasungarriagoak izateko, ze bestela lana besterik ez dugu egiten, Baina esaten duzun bezala, azken finean gaur gaurkoz badirela hainbat arazo eta horiei heldu behar zaizkiela lehenik eta behin, eta arazo horien muinean dago besteak beste Alderdi Popularraren lan erreforma famatu hori, ezta Madrilen ari direla tirabiraka, ea indargabetuko ote duten, guztiz indargabetuko den, ez den indargabetuko, eta gaur bertan Unidas Podemos eta PSOEk badute bilera horretarako, tentsioa areagotu da azken egunotan, bazkideen artean, eta Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduko bozeramailea kongresuan izan dugu magazinean, eta honen inguruan hitz egiten hauxe da esan diguna. Baldin eta ez balin badute nahi, berriro ere beren konpromisuak betetzen ez duen indarrak bezala geratzea, behartuta daude beste alde batetik ere, herri honek eta langileek, euskal langileek eta Espainiako langileek ere beharrezkoa dutelako, ze bestela egoera honetan ezin gara gehiago jarraitu, krisi egoera honetan. Beraz, nik uste behartuta daudela egitera, egia da bultza egin behar dela etengabe, ze beste alde batetik ere badaude presioak hori aurrera eraman ahal ez izateko presionatzen duten agentek ere badaude, baina bueno, eta guri tokatzen zaigu eta egiten ari gara etengabe presionatu bultza egin behar dugu gobernu. Hau, beraiek hartutako akordioak bete ditzaten, baina, bueno, azken finean nik uste lehia batean gaudela, momentu honetan, eta lehia hori Podemos eta PSOEren artean dago, nork hartzen duen momentu honetan copyright horren jabetza intelektuala nola baita esateko, kuriosa da guri berdin zaigu hartu dezala jabetza nahi duenak, baina egin dezatela, ze azken finean hori da beharrezkoa dena, ez? Hortxe zioen Mertxe Aizpuruak, azken finean gobernuko kideen artean nolabaiteko botere lehia dagoela, eta honen gai honen inguruan ere agerikoa egiten dela, zioen baita ere behartuta daudela. Gogoratu duela urtebete Euskal Herria Bildurekin besteak beste adostu zutela, indargabetuko zutela lan erreforma hori, baina nola ikusten duzu zuek egoera? Pena da, ez? Entzutea copyright baten erruz horrela jarraitzen dutela, ez? Bai, konpromiso batzuk hartu zituzten, bai duela urtebete eta baita ere hauteskunde garaian, ez? Eta euren programaren izarretako bat izan zen, ez? Lan erreforma kenduko dugu, aldatuko da, eskakizun bat da, langileen eskakizun bat eta gizartearen eskakizun bat. Lan erreforma onartu zenean, ez zen onartu kontsentsu, gizartearen eta langileen kontsentsu handiarekin, baina nik uste dut hemen lana alde batetik dagoela bai botere politikoa, baina botere politiko horren atzetik dagoen botere ekonomikoa ere aipatzen zituen presioak eta barrez eta horreri begiratu behar zaiola. Osea, begiratu nahi dut izan, ulertu behar da, ez? Zergaitik gaude oraindik horrela, zergaitik ez dute pausua ematen, ez? Nik uste dut ausartak izan beharko liratekela eta esan behitu apurtuko dugu honekin, eta gu gara gobernu eta gu dauzkagu tresnak hau aldatzeko. Konsensuarekin izan behar dela eta langileekin batzartu eta oso ondo, baina hasi bidean, ez? Nik uste dute. Ikusiko da, zertan gelditzen den lan erreformaren indargabetze balizko hori, osorik egiten den, egiten ote den baita ere, baina zein puntutan, zein testu inguruan utziko luke koalizio gobernua aurrera eramaten ez baldin bada? Nik uste dut, ez dela aurrera eramanen, zintzoki. Oraintxe bertan oroitu naiz, eta aurreko egunean berriz entzun nuen, oroitu naiz Pablo Iglesiasen hitzaldi batekin, aurre kongresuan eman zuena, eta esaten ziren salduta zaudete, ez dakit gogoan izanen duzuen. Hori izan zer, esan zuen dimititu, baino ez dakit hilabete bat lehenago edo halako zerbait, eta esaten ziren zuzenean. Zuek zarete enpresa erraldoien, zuek zaudete enpresa erraldoien menpe, zuek zarete enpresa hauen parte.
eta esan zuen, onartzen zuela, hori esan ondoren, txintxifrikatuko zutela bukaeraraino eta botako zutela, eta efektibamente hortik eta hilabetera bota egin zuten. Orain Yolanda Díaz ari da Jota Fuego aurrekoan baita ere beste hitzaldi batean, reforma laboral, ez da, zoragarri, baina ez dut uste posible denik. Estatuaren gainetik multinazionalak edo hipernazionalak edo deslokalizazionalak daudelako, ez da nola esan ere. Baina ematen du estatuak gero eta indar gutxiago duela eta benetan gainean daudenak direla makroenpresa terrorifiko hauek eta ez dut uste aukera handirik izanen dutenik. Pixkatxo bat aldatzerik baduten, nik uste dut postekoa izanen dela, ze gero segituan besteak, hau da baita ere, iragartzen dudana, jarraian besteak etorriko direla, eta hauek egindako gutxi hori kendu, eta berriz ere egonen gara monstru hauen menpe. Eta azkenean hortxe gaude. Ikusiko dugu zertan gelditzen den auzi hau. Beste gai bati helduko diogu jarraian izan ere baita ere ikamika sortu duen gaia da, azken aldian, azken egunean, hobeto esan da, izan ere Comisiones Obreras Euskadik helegitea egin du Arkauteko Akademian deitutako udaltzain interinoen lan-poltsaren aurka, hain zuzen bebi, Euskara maila eskatzen delako, exigitzen delako. Testuingura hobeto ulertzeko entzun dezagun elako kidea den Ekaitz Oiangurenek helegitaren aurrean esan duena. Errekurritu egin du euskararen B2 maila errekisitua izatea, udaltzaingoko lan-poltzan interinoen lan-poltzan lan egin izateko, eta guk egia esan ulergaitza deritzogu errekurtso honi. Azkenengo urteetan lan-poltza horretako kide izateko euskara eskakizuna berdina izan baita, eta honek ez du arazorik sortu, ez atxikituta dauden udalerrien artean, ez da oinarrak egin dituztenen artean ere, orduan beraz, harridura zergatik gaur egun indarren jarri behar denen lan-poltza honetan puntu hori errekurritzen duten. Hor atzean dagoena azkenean badakigu zer da, handa euskararen kontrako kaze de brujas bat esaten dana, eta Komisionesek ere hortan parte hartu nahi du, eta hortik irakurrita bakarrik ikusten dugu errekurtso hau. Izan ere, hemen urraketa handia dago. Baina urratzen dana ez da Komisionek esaten duen bezala Eusko Jaurlaritzak berak daukan legea edo beste lege batzuk. Hemen urratzen dana egunero dira euskaldunon hizkuntza eskubideak eta euskaldunok udaltzainekin euskaraz hitz egiteko eskubidea ez dagoela bermatuta. Ikusten dugu egunerokoan lan-poltza honek ope bateratu eta lan-poltza bateratu honek ze arazo dakartzan, ez? Eta euskaldunok ezin diegu gure udaltzainei euskaraz egin beti eta une oro ez Bilbon ez Gasteizen, baina ez da ere Tolosan ez Durangon, beraz, hemen urratzen dana legeaz haratago da lehenik eta behin pertsonok, herritarrok, euskal herritarrok euskaraz hitz egiteko daukagun eskubide hori. Eta hortik aurrera hori behin bermatuta hitz egin beharko genuke ze lege behar dugun, ze ope mota behar dugun, eskubide hauek bermatu daitezen. Horregatik, guk Eusko Jaurlaritzari exigitu diogu behin baino gehiagotan Euskal Polizia legea egin duten guztietan ela bezala alegazioak sartu ditugu euskararen perfila rekisitoa izan dadin. Ez digute kasurik egin. Ela bezala orain ertzaintza eta udaltzaingoko ope bateratuaren oinarriak errekurrituta dauzkagu espreski euskara ez delako rekisito bat. Orduan guk eskatzen dioguna Eusko Jaurlaritzari eta gure udalei da pausu gehiago eman ditzatela euskararen normalkuntzaren bidean eta pausu gehiago eman ditzatela eta pausu ausartak emateko Horixe Ekaitz Oianguren lakokideak esandakoak, ez dakit honen inguruan berririk izan duzuen gaurkoan, baina zein da egiten duzuen irakurketa gertatutakoaz? Nik uste gogoratu behar da Irunen gertatu zena, Bai Udaltzaingoen zer horrekin, deialdi horrekin, deialdi publiko horrekin, Euskal Herriko Justizia Auzitegiak helegitea onartu zuela eta esan zuela, ebatzi zuela, Euskara ezela
beharrezkoa lanerako, ez udaltzen ematen lanerako. Eta nik uste dut arazoa dela gure herrian oraindik euskara ez dela ofiziala. Erreala ez da. Eta egunerokotasunean ez da. Eta idatziz izango da, baina ez dugu praktikan jartzen. Eta arazoa da ez dugula gure hizkuntzari ez diogula behar duen lekua, behar duen merezimendua eta behar duen mimoa ematen. Eta ez nik ere, ni ados nago, nik ez dut ulertzen nola lan egiteko eta lan publiko baterako nola ezin dan ulertu Euskal Herrian euskaraz jakitea langile batek, baina ez bakarrik berarekin hitz egiteko, baizik eta txosten bat idazteko edo multa bat jartzeko, isun bat jartzeko da nadalakorako, ez? Egunerokotasunean lanerako eta lan publiko bat badan, nik uste dut euskaldunak eduki beharko genukela eskubide hori euskaraz hartatuak izateko, ez? Tania. Nik hemen ikusten ditut bi kontu, enabil negarrez, negarre egitekoa da, baina zera marfrundi ikaragarria dut. Zut marfrundi esaten zaiola. Bi kontu, batetik oianek esaten dunarekin bat egiten dut, zeharo, eta bestetik zera Komisiones Obrerasek honen aurka egitearena iruditzen zait dela bere afiliatuak azkenean gehien bat erdaldunak direlakoz eta horri ikusi duelakoz bat duela hauteskunde sindikaletan botu gehiago ateratzeko aukera. Iruditzen zait dela komunikazio kanpaina eta oso ongi daki zeintzu diren bere bozkak ematen dizkiotenak. Zilegi den, ala ez? Bueno, niretzat ez, horren gainetik egon beharko lirateke Euskal Herriko edo Hego Euskal Herriko edo EAeko hizkuntza eskubideak, baina gertatzen ari da eta gertatuko da. Orduan, haiek egin dezatela hori, nik inoiz haiei botua emateko gogoa edo intentzioa edo asmoa izan badut, oraintxe bertan kendu zait. Bakoitzak egin dezala berea. Hemen txautxiko dugu gai honen ingurukoak, eta beste gai batzuen inguruan ere hitz egingo dugu, Ipar Euskal Herrira begira jarriko gara, bi gai honekin lotuta alde batetik Ipar eta Hego Euskal Herriko muga berriro ere itxita jarraituko duela, gutxienez apirilaren 30 arte, betiko argumentuak erabilita, ez da, terrorismoaren argudio hori eta koronavirusaren argudioarekin, baina argi dago eta ikusi da, hilabete guzti hauetan zehar, ea zenolako erreperkusioa duen horrek euskaldunen artean. Zer iruditzen zaizue berriro ere muga hori ez irekitzea? Luzatu dute edo luzatuko dute, eta nik uste dut, nonbaiten irakurri dudana, ea ez ote duen zerikusirik 2022an ere hauteskunde presidentzialak daudela, ez? Frantzian, eta interesa, Delta Plus aldaera hori ere barreietzen ari da mundutik, eta beldurra izatea normala da, ez? Baina hori lotzea, koronavirusa lotzea mugak ixtearekin eta terrorismoarekin eta Kanarietatik heltzen ari diren migrante kopuru uholdearekin eta bidasoan itotakoekin edo trenbidean gertatu, hori dana niri terrorifikoa iruditzen zait hori dana lotzea, irakurri izan dudan moduan, eta gauzak ez bere iztea, ez? Hau da, geopolitika dago mugak ixtearen atzeko erabaki horren atzean, estatuen arteko erabakiak dira, migranteak dira, euren arteko truke txanpona, nik mugak itxiko ditute ez badizkidazu hauek onartzen, eta horrek guztiak pisua dauka terrorismoak izan dezakena, baino askoz ere gehiago, baina ez zaio gaiari heltzen. Tania, bai, egia da, ez da, presidenzialako horre daudela, apirilean bertan uste dute, ez badute txarto oroitzen, eta Macronen diskurtsoetako oinarrietako bat da, horixe ez, terrorismoaren aurkako diskurtso hori, islamarekin gainera ertziki lotzen duena, eta baita ere migratzaileen aurkako diskurtso hori, geroz eta violentoagoa egiten ari dena. Botuak ematen ditu, ikusi beharko dugu hemen ere bai nola lantzen duten hori, hauteskundeak datozenean, baina honen arira esan nahi nuke polizia bai Santiago Zubian eta baita Behobin ere aspaldi dugula, ez zeuden justun Zubian edo justun mugan, baizik eta kurbatxoa eman eta horratzean zeuden, eta ez diete pasatzen uzten Afrikatik datozen lagunei,
Eta hori ja aspaldiko kontua da, kontua da hortik atzetik ja pasatu dutela lehendabiziko planora. Hori batetik. Eta bestetik, pixkatxo bat, aipatu nahi nuke baita ere, hemen nik uste dut gehiegi entzun ez den kontu bat, eta da aurreko astean, ez dakite ostegunean edo uste dut gertatu zela, Hiriburun, Baionako Hiriburu auzoan, horko lizeoan, naiz horreituko ze izena duen lizeoak, baina kontua da goizeko 8:30 neskamutil batzuk antza ikusi zituztela bi gizon sartzen zirela zaku batekin haien lizeoan. Orduan abisua eman zuten eta itxi egin zuten lizeoa, eta etorri ziren militarrak, etorri zen polizia pilo bat, itxita egon ziren arratsaldeko ez dakiz orduk arte, behar da 4:00 arte, gurasoak kanpoan, Ikea inguruan, eta gaur jakinda bi gizon besterik ez zirela, inor ez dela lizeora sartu, hori bai, bi otoitz egiten jarri omen ziren parkinean, eta hori ikusirik, paranoia horrengatik, neskamutilak izutu, abisua eman, eta sekulakoa montatu zen, etorri zirelako pilo bat militar, esan nahi dut, irudiak ikustekoa dira. Orduan, honekin esan nahi dudana da, gisa hortako politikek gero sekulako ondoriak dituztela. Batetik, larrienak, emigrantei gertatzen zaizkienak, bizitza galtzen dutela literalki, baina bestetik badagoela halako paranoia bat eta edozer gauza, edozerrek izutzen gaitula eta hiperreakzionatzen dugula. Eta hori oso arriskutsua da, halakoa gertatzen direlako. Bai, elkarbizitzarako eta hainbat gauzetarako ezinbestekoa den oinarri hori apurtzen delako, alarma egoera pizten da, eta gainera pertsona jakin batzuek seinalatuz, eta baita ere migratzaileak seinalatuz, eta horien gorroto diskurtsoa areagotuz, azken finean. Bai, pertsonak konkretu batzuek haiekin da. Eta horrek hori lehen esan dugu moduan botoa ematen du. Eta nik uste dute politika guztia eta etorkinen kontrako eraso hau ez dela edo zelan, eta badakigu ez dela egun batetik bestekoa eta ez dela oraingoa. Eta lehen aipatu duzunen arira, lehen mugan ez zirela egoten, atzeratsua egoten zirela datu bat, eta oso adierazgarria iruditu zait, da azarotik martxora, egunean ia 3.000 etorkin kaleratu dira. Eta Frantziak eta Espainiak badaukate akordio bat, nun esaten duten, muga zeharkatuta 4 ordura, bueltatzen badituzu, ez duzu espedienterik egin, ez da erregistrorik egin behar, eta zer gertatzen da pertsona horiekin. Bai, hotzean egiten diren, nola esaten da? Hori da, itzulketak hori da azkenean, Espainiako Melillan eta egiten den bezalaxe, mugan ere gertatzen dela. Ez dago esirik, baina gertatzen da. Europako legeak, migratzaileak Afrikatik ez dira sartzen Schengen arau horretan, baina nahi dut esan, eskubidea, bidaiatzeko eskubidea edo etorkizun bate, hobe bate izateko eskubidea, bidasoan hil zan baten 18 urteko mutil horren osaba bizi da Frantzian. Eta gero jakinda Le Figarok atara eban uste dut, osabaren gana zijoala eta esan terrorista. Eta Le Figarok egindako, jendarmei egindako elkarrizketetan mugan, poliziek eurek esaten zuten, guk bueltatzen ditugunak ez dute zerikusirik estrukturatutako erakundekin ez ezer. Dira, hemen bizidaren beste batzuen herrikideak ez. Bai, hori ezek izango dira, eguneroko ogia mugan indarrean dauden politika hauek dauden bitartean. Hemen utziko dugu gorko solasaldia, Oiana eta Tania, eskerrik asko gurean izategatik. Eta jarraian eguneko albiste nagusia, Carolina Suárez lankidaren eskutik ondiztan. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea, zure modura. Venga, Gur. Fijatu altzea, komuneko mogeta horrien, oi bai.
AC, wifi, puska. Nik etxean berdina zakat. Bai? Bai, Euskal Telekoa. Aiba. Euskaltelea pasako naiz, Ezagutu Euskaltelen Wi-Fi Mesh, abiadura handiagoa eta erabateko estaldura etxeko txoko guztietan. Zatoz Euskaltelera osoa Infinitirekin eta eskuratu 500 megako internet, binguikor linea gigamugagabeekin, telebista laukadekoa eta Netflix, hilean 29 € bakarrik ordainduta. Eta bi Wi-Fi Mesh amplifikadore adimendun barne. Apa, Mikel naiz, Rodeo taldetik, eta gaurko hontan gure Prometeo 2 abestian bideoklipa aurkestean ator. Prometeo 2 aurten kaleratu den Prometeo single bikoitzan bigarren zatian bideoklipa da, eta bueno, Hamaika Telebistan, bizi musika saioan edukiko zuen ikusgai. Hemendikan, gonbidatzen zaituzte danok, saio hori ikustea eta jarraitzea. Eskerrik asko!